Kaixo, gaur zuzenukitzailea landuko dugu, hau da, funtzio baten zuzenukitzailea puntu batean. Hau deribatuarekin guztiz erlazionatuta dago, deribatu kontzeptuak malda adierazten baitu. Hiru kasu ezberdin bereizten dira. Puntua ematen digutenean, ukitze puntua, isa zero ematen digute berez, malda ematen digutenean, eta kanpoko puntu bat ematen digutenean. Gaurko bideoan bi lehenengoak egingo ditugu, isa zero ematen digutenean eta malda ematen digutenean. Eta hurrengo bideo batean ja ikusiko dugu kanpoko puntu batetik pasatzen den ukitzailearen ekuazioa. Goazen ba. Lehenik eta behin gogoratu behar dugu nola kalkulatzen zen zuzen baten ekuazioa, puntua eta malda geneukanean. Hau zen formula. I keni zero berdin malda bider isa keni isa zero. Honetarako behar ditugu puntu bat, isa 0 i 0, eta behar dugu malda. Eta i eta isa hor geratuko dira. Demagun daukagula funtzio hau, bi isa berriru, ken bi isa. Eta esaten digute, lehenengo kasuan gaude, isa 0 dela minus bat. Puntu horretan kalkulatu behar dugula ukitzailearen ekuazioa. Lehenengo gauza egingo duguna beharko dugulako da deribatu. Funtzio honen deribatua polinomioa denez, da 6 isa berbi, ken bi. Batzuetan deribatua bizkazailagoa izaten da, baina, hau horrela gertatu da. Eta orain ja, isa 0rekin kalkulatu ditzakegu i0 eta malda. I0 kalkulatzeko ordezkatu behar dugu isa 0 hasierako funtzioan, gure funtzio hasierakoan. Hau da, i0 izango da f isa 0rena. Gure kasuan minus bat nola den, izango da f minus batena. Hau da, bi bider minus bat berriru, ken bi bider minus bat. Minus bat berriru da minus bat, bider bi minus bi, gehi bi, 0 ematen digu kasu honetan. Eta orain malda kalkulatuko dugu. Eta malda, esan dugunez, da deribatua puntuan. Hau da, malda kalkulatzeko ordezkatu behar dugu isa 0, deribatuan. Hau da, kalkulatu behar dugu f' minus batena. Jaten gara deribatura eta isa dagoen lekuan minus bat ordezkatzen dugu. Hemen, 6 bider minus bat berbi, ken bi. Minus bat berbi da bat, bider 6, ken bi, lau ematen digu. Ja, ditugu behar genituen hiru datuak. Isa 0, i0 eta m. Orain ja bakarrik geratzen zaigu formulatxoa egitea. Hau da, i dela i ken i0, eta i0 geratu zaigu 0, berdin malda dela lau, bider isa ken isa 0. Eta isa 0 da minus bat. Orduan geratzen zaigu i ken 0 dela i kasu honetan, berdin lau bider minus minus plus nola den isa gehi bat. Eta hemen eragiketak eginda, i berdin lau isa, gehi lau. Eta hemen ja edukiko genuke gure zuzenukitzailea. Isa 0 minus bat denean, bere zuzenukitzailea da lau isa, gehi lau. Goazen orain bigarren kasura. Kasu honetan, funtzioa ematen digute, eta isa 0 eman beharrean malda ematen digute. Orduan, formula zuzenaren ukitzailearena berdina da, i ken i0 berdin malda bider isa ken isa 0. Egingo duguna ere lehenengo gauza da deribatu. Funtzio honen deribatua lehen bezala da 6 isa berbi, ken bi. Eta orain, lehen esan dugu deribatua puntuan zela berdin malda. Egingo duguna da, zenba da f' isa 0, isa 0 isa dagoen lekuan, isa 0 ipiniko dugu, 6 bider isa 0 berbi, ken bi, hau da deribatua isa 0, eta berdinduko dugu maldara esan digutela dela lau. Berdin lau. Eta hemendik isa 0 kalkulatuko dugu. Geratzen zaigu 6 isa 0 berbi, berdin, lau gehi bi, hau da 6 isa 0 berbi berdin 6, eta hau da bigarren mailako ekuazio bat, isa 0 karratu berdin 6 zati 6, hau da berdin bat. Beraz, isa 0 berdin,
erro bat, plus minus erro bat, hau da plus eta minus bat. Eta hemen ditugu ja gure izazeroak. Bi irten dira, bi aldiz egin beharko dugu zuzen ukitzailea. Orduan, lehenengo adibidez, izazero bat denean. Izazero bat baldin bada, falta zaizkigu I0 eta M. Bueno, M badaukagu, esan dugu hasieratik lau zela. Eta I0 kalkulatzeko joan behar gara hasierako funtzioa eta bat ordezkatu. Gure hasierako funtzioa da bi isa berriru, ken bi isa. Da, bi bider bat berriru, ken bi bider bat. Hau da, bi ken bi, 0 ematen digu ere. Hauek kasualitateak dira. Eta ja malda badaukagu. Orduan, ja, formula aplikatuta, I ken I0, I ken 0, berdin malda, bider isa, ken isa 0, barkatu. Isa 0 dela bat. I berdin, lau izaken lau, eta ja hor edukiko genuke. Hemen ja daukagu gure ukitzailea. Vale? Isa 0 bat denean, bere ukitzailea da, lau isa ken lau. Eta orain falta zaigu egitea, isa 0 minus batekin. Berdina egingo dugu, isa 0 berdin minus bat denean, I0 ordezkatuko dugu hasierakoan berriro, F minus bat, hau da, bi bider minus bat berriru, ken bi bider minus bat, ematen digu 0, eta maldaia bageneukan zela lau. Beraz, I ken I0 dela 0, berdin malda, bider isa, ken isa 0, eta aurreko kasuan egin dugun bezala. Orain, zeinuak aldatu, I berdin lau, bider isa gehi lau, barkatu berriro, isa gehi bat, lau bider isa gehi bat, eta orain bai, geratzen zaigu, lau isa gehi lau. Eta hemen ditugu bi ukitzaileak. Honekin bi kasuak egongo lirateke. Baina egia da, normalean ez digutela ematen, malda da berdin lau. Egiten dutena, orokorrean izaten da, funtzioa izaten dugu, lehenoko adibidez, bi isa berriru, ken bi isa, eta esan beharrean malda dela berdin lau, esaten digute, ukitzailea dela paralelo, ukitzaile paraleloa da, eta ematen digute, adibidez, lau izaken I gehi bi berdin 0 zuzenarekiko paraleloa da. Orduan, paraleloa eta bar esaten digutenean, beti maldaz ari dira hitz egiten, baina kalkulatu behar dugu zein den malda. Orduan, malda ateratzeko eduki behar dugu I grekoa bananduta, isolatu da. Dakigulako zuzenak azkenean direla I berdin M isa gehi N. Eta hemen daukagu malda da isaren koefizientea I dagoenean isolatuta. Orduan, horrela ematen baldin badigute, I bananduko dugu, adibidez, minus I izango da berdin minus lau isa ken bi, eta orain guztiari zeinu aldatuta, I izango da berdin lau isa gehi bi. Eta ja horrela daukagunean, ja badakigu malda dela lau. Eta orain ja egongo ginateke aurreko kasuan ja malda daukagula. Bai? Eta honekin ja bi kasu hauek egongo lirateke. Hurrengo kasua, hurrengo bideoetan egingo dugu, baina hauek ondo kontrolatuta izan behar dira horretarako. Ondo pasatu, asko ikasi agur!